La Ermita Cantabria. Los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña, de compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos, de subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. Bost garaipen ditu hemen Orioko Arraun Elkarteak gehien irabazi duen txalupa izanik. Gure kronometroak ere 0 ditugu, estropada astera doa. Eta ea ba, hemendik seinalea ikustea dugun. Patroiak, hirurak daude jada prest, Lutxana Busturialdea eta Laredoko patroiak ikusiko ditugu. Ea alik eta azkarren ematen zaien agintea. Estropadazeko. Ea ba, Lutxanari atzeratzeko agindua eman diote oraintxe bertan. Laredori, popa ere ainduz, ikusiko dugu. Bandera gorria, bai, hasi dira estropadak, hasia! Elantxobeko traineru estropada, lehenengo paladak. Ea ba, ja ikusten ditu, lehenengo paladak, 3 traineruak. Ea ba, zenolako denborak egitea noskien. Eta lehenengo paladetan gaude, hor, Elantxobeko traineru, etxeko trainerua bigarren kaletik joan da. Lehenengotik Lutxana, hirugarrenetik Laredo. Aztertuko dugu gaurko 14koteak, aztertuko ditugu. Lehenik eta behin Lutxanan aldaketak. Aldaketa batzuk, azken orduko bat ere aipatu behar dugu. Eta guri pasatako zerrendan Dario Gabantxo zegoen, gaurkoan ezin daritu, juvenila dela. Lehenengo mailako juvenila, baina aldaketarik notablena patroitzan izango du Aitor Sautu entrenatzailea irtengo da gaurkoan, Alejandro Hernández lurrean utzita. Bigarren kaletik Busturialdea, etxeko trainerua, gaurkoan bakarrik 2 aldaketa, beste 12ak tosta errepikatzen. Aldaketak dire kanpora de Bilbao eta Gangoiti barrura Gaiaztegi eta Ibai Arego Arana. Ibai Arego Arana aurrekalaria izanik, patroia Asier Arego bengoa dugu. Aita semeak, patroia aita, aurrekalaria semea. Ababorreko bandan, hankeko giza Peio Lozano, 2 gisa Asier Ruiz de Alegria, 3 gisa Oinatz Gaintza, 4 gisa Joseba Arevalo, 5 Alexei Goiriena, 6 Unai Gaiaztegi. Beste bandan, Oier Lekuona, Markel Berridi, Otzon Duke, Oier Guena, Joseba Arenaza eta Kemen India etxean dia. Gordu Busturialdeako trainerua eta Laredo aldaketa batzuk bai. Patroi beti isa Agustin Peña, Guso, aurrekalari Aimar Lerma, Ababorreko bandan Asier Caminero, Elier de Martín, Eneko González, Aritz Granado, Cristóbal Alonso historikoa, Markel Plaza, Estriborreko bandan Ibon Fernández, Markel González, Aitor Rodríguez, Abraham Barredan, Nikolai Prado eta Andres Silva. Estropadak 2 minutu terdi eman ditu jada bere lanak hasi zituztenetik. Ea ba, lehenengo erreferentziak ditu, nalik eta azkarren estropadamen jokoan dagoelarik, eta ea ba, zeinekin posatzen da ben bere ritmoa. Estropada honetan zier
Ea ba, ze txalupadan azkarrena gaurko egunez, eta zeinek eramaten dotzan bandera etxera. Favorito izanik Ibaika eta hori hobeko arraunlariak. Ea ba, estropada jokoan. Badugu 3. minutua. Jada, kanpoko boien bila daude 3 traineruak. Kanpoko balizen bila. Eta gogorarazi behar dugu, beste estropada bat daukagula jokoan. Kasu honetan kae bat eta ET Ligako estropadak, Provisa ikurrina. Kasu honetan Portugaleten. Oraintxe bertan ET Ligako estropada jokatzen ari dela. Gu hemen Elantxoben lehenengo ziabogaren bila gabiz. Ea ba, harik eta zer markatzen diguten denbora. Ziabogan lehenengo luze honetako denborak. Ea ba, zenolako emaitzak ematen dizkiguten. Momentu honetan. Lutxana, Busturialdea eta Laredo. Lutxanako trainerua Berrenteria ez Elantxobeko Busturialdea eta Laredo Kaiku utzitako arraunlari askorekin doan trainerua da. Naiz eta Pejinuka izenaren izenpean lehiatu. Ikusiko dugu ea baziaboan zenolako denborak. 5. minutua oraintxe bertan estropada zienetik. Ea ba, emaitzak baditugun. Ea, lehenengo luzean zenolako denborak egiten dituzen. Ea ba, Busturialdea, Laredo eta Lutxanak eman dute ziaboga. Ea ba, denbora kalik eta azkarren ematen dizkiguten. Momentuz denbora ofiziosoetan hartutakoak. Ea ba, zeintzuk dian. Ariketaz karren ikusiko ditugu oraintxe bertan. Lutxana 5.45, Busturialdea 5.28, Laredo 5.34. Lutxanak 5.45. Traineruarentzat eta ea ba, zenolako bigarren luzea egiten duten beraien etxean. Elantxobeko traineruko kideek momentuz lehengo postuan doaz. Asier Aregoren gidaritzapean eta ea zenolako marka egiten duten bigarren luze honetan. Ja ba, Busturialdeak egin duen denbora, alik eta azkarren emango digue. Orain ikusiko ditugu referentziak eta momentuz dira ditugunak. Busturialdea dela estropadako lehenengo postuan sailkatuta dagoena. Eta oraintxe izango dugu
Busturialdeako zuzendaritzako kideen klasiko bat izango dugu gurean, gaurkoan delegatu gisa ere bai, Jose Mari Peña, egunon. Bai, egunon. Bueno, momentuz estropadan aurretik, 6 segundu Laredori lehenengo ziabogan. Bai, bueno, lauko ziaboki da ondin jot, etxaron epide. Bueno, ez dakit nolako urte hasiera izan dan klubantzat? Bueno, danales usten dut, penaska, bai, bueno, hor dago traineru uretan, gente gaztiegaz da, bueno, ja neikude traineru gaur egunien, traineru bat okitzi uretan ja neikude. Pena bat, igual, beti gaztiak, ez dago jarraitasun bat, edo Busturialdeak beti arraunlari batzuk baitu Teka Ligan hemen sortutakoak, pena igual ez etxian zegotia, ez? Bueno, horrek izen batako da dirue. Presupuesto handia batekar, Busturialdea esango lekide, gaur egunien urdei bai, hori zo. Ez da buelez, dana. Nola non hartu bide. Bueno, ze itxaso ere daukagu gaur, mugitua dago, pixkat, baina ez gehiagi ez? Ez, bueno, hemen esateko ganera ez dago, askorik dago, olatu ondoko Mario ditzuten datzen hemen, da bai, bueno, ez dago ondo, arraunin egiteko ederto. Bueno, eskerrik asko eta sorte hon estropan zehar. Bai, zeuei. Hora izan dugu, historiko baten deklarazioa Jose Mari Peña, Busturialdearren delegatu, eta hemen ikuste ditugu. Itxasotik, jada 3 traineruak, 9 minutu erdiak pasata. Busturialdea, aurrena Garbi, bigarren Laredo Garbi eta Pena, Lutxana oso urruti ederra trainerua, asko sufritzen lehenengo galet honetatik, orain, olatu ona hartu du Asieraregok, Maisulanez, Maisuaren erakustaldia, oso ona Aregoren mutilek egiten ari da bizen estropada, baina Laredo ez da makali biltzen ari, Kantabriako txalupa gogan hartu, Laredo eta Kaikuren arteko lana dela, aurtengua. Ikusiko dugu hemen Moian baren 10:22 momentu honetan. Estropada hasi da benetik, olatu ona. Pixkanaka, olatuarekin lanak, hemen badakizue, Trabeskako olatuak darela. Gehiengo handi baten, eta ikusiko dugu Elantxo beharren ziaboga, hobeto esan da Busturialdearren ziaboga, bakizue Elantxo eta Mundakaren arteko lankidetzan ateratzen dela Artarri traineru historikoa. 11 minututatik oso hurbil ikusiko dugu referentzia orain Asierarego bere semeari, Ibairi, esan dio, sartu zakarrauna. Momentu honetan, ziaboga di ona, bai! 11:06ko denbora hartu diogu, ofizialak direnean denborak zenunako marka, oraintxe Laredo kemango da. Ta erori zaio arrauna. Laredoren ziaboa, bai! 11:22, 21:22. Eta Lutxanako aurrekalariak orain utzi dio arrauna egiteari, 11 minutu terdi. Daroaz estropada zienetik, ziaboan zenolako marka. Ai, estriborretikan. Ondo, salbatu du, 11:42, hankasartze. Egin dau, ikusiko ditugu, denbora ofizialak direnen. Tiempos de segunda ziaboga, bigarrengo ziaboko denborak, Lutxana 11:42, Busturialdea Lutxana 11:42. 06, Laredo 11:22. Ondo esan dizkizuegu denborak, 11:06 Busturialdea, 11:22 Laredo, 11:42 Lutxana. Aldeak handiak dira. Ikusiko dugu, urrengo minutuetan zenolako lana egiten duen, alde bakoitzak, eta Busturialdea dela momentu arte azkarren dabena, eta luze honetan,
Eta, ea ba... Elgarri zera. Ea ba... Estropada hasieran. Busturialdea, y vamos a tener ahora al delegado de la Ederra. Egunon, delegado Luchana, no sé qué valoración hacéis de momento de la regata. Bueno, de momento la regata pues no va como queríamos, pero bueno, hay que remar, hay que coger experiencia, gente joven, muchos de juveniles, ahí andamos luchando y intentando sacar la cadena para adelante, que no es poco. Sí, porque ya sabemos lo difícil que es ahora mismo estar en el agua y Luchana ya lleva un par de temporadas seguidas, no sé, me imagino que para vosotros es satisfacción, ¿no? Hombre, por supuesto que es una satisfacción. Todo el esfuerzo que hemos hecho desde octubre, todo el invierno en tierra, pues a ver si ahora dan sus frutos en el agua. De momento no tenemos resultados, bueno, esperemos que lleguen. Bueno, seguís apostando en el proyecto por Aitor Sautu. Me imagino que al final se quiere dar esa continuidad, ¿no?, en el agua. Hombre, por supuesto, Aitor ahora mismo es la base de Luchana. Si Aitor se marcharía, pues no sé qué pasaría. Intentaríamos seguir para adelante, pero él tiene sus contactos, tiene su vida en el remo y bueno, sería duro, pero los demás intentaríamos seguir para adelante. Bueno, la semana que viene remáis cerca de casa, remáis en Sestao, me imagino que llamamiento a la afición a que se acerque, ¿no? Hombre, eso en todas las regatas, lo que pasa que es lo que hay. Un pueblo pequeño, pues tampoco hay mucha gente que se dedica al remo. Es que ricasco y muchísima suerte en lo que resta de regata y temporada. Es que ricascote. Ba, hor daukagu Luchana tarren hitzak estropada jokoan dagoela. Ea ba, ederrakoek emaitzak hobetzia dauzkien. 15 minutu orain estropada hasi denetik. Eta hirugarren luze bete-betean gaude. Ea zenolako emaitzak irtetzen daben hirugarren ziaboga honetan. 15 minutuak jada gaindituak. Estropada latzdoa, estropada gogorra. Gehien bat kanporaka daukate denborari gazarrena, 28, Busturialdea adibidez, eta barrurantz 5 eta 38, 10 segundu gehiago eman ditu gaur Elantxobeko trainerua bueltako luzian. Ea ba, 16 minututik hurbil gaude jada. Hemen Elantxobeko moiarrian, Elantxobeko espigoian. Portu txikia, herri txikia, baina beti gustora gatoz. Busturialdea Urdaibai alde honetara atzo Errenteria horeretan jokatu zuten estropada talde hauek. Liga honetako talek eta atzoko egunez Oriok eraman zuen bandera. Gaur imaginatzen dugu harrera egongo dela, Alirona egongo dela Orioko herriko plazan, arratsaldeko 8 aldera izango da, betiko gisa. Orden momentuz urte polita oriotarrentzat, atraineruak hirukotea lortu baitu txapelketetan, Gipuzkoakoa, Euskal Herrikoa eta Espainiko txapelketa irabazita. Eta betraineruak momentuz emaitza oso onak ekarriz herrira. Ea ba, gaurkoan berrestea baituten eta gaurkoan bandera eramango balute, lidertza ere eramango lukete. Ibaikari gutxienez berdinduz, eta gaindituz, baina bi bandera eramango lituzke Orioko txalupak, eta horrek haustuko luke berdinketa, baina badirute momentuz bi Gipuzkoarrak direla liga honetako 8ak, Ibaikakoak eta Orio bekoak. Kofujuk entrenatzen du Errenteriako trainerua, eta Angel Larrañaga Oriotarra. Ikusiko dugu. Ea ba, hirugarren luzeko denborak alik eta azkarren ditugun. Eta zenolako denborak ematen dituzen. Momentuz, Busturialdea badirudi estropadako lidergoan sendo dagoela.
Elantxobeko trainerua. Eta estropada hautsi eta hautsi dago. Eta ikusiko dugu azken luzean, badakigu zenolako maisua daukaten hasieraregoren gidapean. Eta txanda honetan diferentzia handiak daude momentuz. Busturialdearrak dira aurrenak. A ver. Luchana 18:00, Busturialdea 17:01, Laredo 17:34. Denbora ofizialako gaitugu, 17:0 bat Busturialdearentzat, 17:34 Laredo Txaluparentzat, 18 minutu Lutxanakoentzat. Ere albistea Eteligako estropada dugu, momentuz bitxan den eta ero, deustu gehin du denborarik onena, eta estropada hasteko, 3. txandan, Zarautzek izango du zantzioa, 3 segunduko zantzioa, arraunlari batek, arrauna hautsi baitu, 3. ababorreko tostan doan arraunlariak arrauna hautsi baitu, 20 segunduen barnean, eta horrek esan nahi dau, Zarauztarrak 3 segunduko ebazpena izango dutela, irtera ez baitu baliorik izan. Ea hemen azken luzean gaude, azken luze bete-betean, 19 minutu terdi, estropada hasi denetik, Busturialdea jaunda jabe lehenengo txandan, etxeko trainerua, eta ikusiko dugu ea zenolako denborak egiteko gai dizen. Momentuz, jaunda jabe dira. Etxeko trainerukoak nagusiak dira lehenengo txanda honetan. Eta marka polita egin nahiko dute, olatuetan. Ea aurkariak marka horiek gainditzeko gai diren, ala ez, 20 minutuak pasata ditugu. A ber, mesedez, ez urten portutik. Ea denborak momentu honetan 20 minutu terdiren. 20 minutu terdietan gara, esan nahi genuen 20 minutu terdietatik hurbil ginela, baina ja pasatu ditugu momentu honetan 20-40 estropa zirenetik. Azken minutu edo pare batean dauz, eta diferentziak oso handiak dira. Busturialdeak zulo eharra, estropa eharrari daiten Busturialdeako trainerua. Ea olatua bata bestearen atzetik hasierarego hartzen, bakiu maizu zarra ala nagusiona, eta momentuz nagusia nagusitasunez erakustaldia ematen. Ea luze honetan zenolako denborarekin bukatzen duten estropada. Ea 21, Zuziria bezala, Busturialdea dator, Zuziria bezala. Badakite horrezko txandako traineruek marka marko dutela, estropa eharra bota. Ea 22 minutuak gaindituko dituzte, beste olatu bat, nagusitasunez hasierarego. Men zakur zarrak dira hirurak, Arego, Peña eta Sautu. Baina ezagutzen dugu jada hasierarego zenolako patroi puxkadan, zenolako ibilbidea, kontxa bateko irabazlea da Urdaibaik. Eraman zeban, lehenengo kontxa hasieraregorekin izan zen. Ea denborak helmugan. 22 minutuak errasain ditu dituzte. 22 terditik hurbil ibiliko dira. Pasatzen ez badituzte, nik uste pasatuko dituztela. Bai, pasatuko dituzte, baina gutxiatik, Hor, azken olatua, azken bultzada. Adi, bai! 22-27 hartu duguna. Laredo ondo bueltatu da. Ziabogan, 33 segundu izan arren.
Ea, bukaeran nik uste dut, pixka bat, rekortatzi lortu da bilela, ez asko, baina pixka bat bai, edo gutxienez diferentziak mantendu. 23 minutuak ja handituta, ea azken paladak, Laredoko mutilentzat, orain, 23-16 hartu diegu, eta orain ederra traineruko arraunlariak datozte. Atzetik, ea zenolako denbora egiten duten, Lutxanako ederrako arraunlariak, ea hor dator ederra, ikusiko dugu ze denbora markatzen da ben, 24 minututatik oso hurbil. Hor azken paladak, txalo, puskak. Aitor sautu gidatzen duen trainero barentzat, bai ederra, 23-53 hartu diegu, begiz jota. Ea denbora ofiziali dugun. Ea baina jungo gea publizitatera eta itzuliko gara bigarren txandako lehiarekin. Hor esko txandan lehenengo galetik Portu, bigarrenetik Ibaika, hirugarrenetik Orio. La Ermita Cantabria. Los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña. De compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos. De subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. Bueltan gara Elantxobetik, bueltan estropadako bigarren txanda jokatuko denean. Eta aipatu behar ditugu, esan behar ditugu. Lehenengo txandako bukarako denbora garaie Busturrialdea 22-18-03, bigarren Laredo 23-16-88, azkenik Lutxana 23-53-30. Hemen jada hiru traineruak juezaren aginpean, Portugalete lehenengo galetik, Ibaika bigarrenetik, Orio be hirugarrenetik. Hori atzeraiteko pixka bat agindua eman dio, Oian Manterola gazteari, oso gaztea. Ea Portugalete, Ibaika eta Orio, hiru klubak juezaren aginpean daude. Ea bandera gorria altzatzen da ben. Adi,
Joko Ano, lesko txanda, Joko Ano, jarren arteko lehia, lehenengo kaletik. Portu, bigarrenetik, Ibaika, hirugarrenetik, Orio, hiru, otxo nagusiak jada, estropa dandare, elantxobeko portu honetan, ikusiko dabe. Zen holango, estropa egiten duten, protagonistak izan baino lehen, aipatuko ditugu, traineruak atzetik aurrera, gaurkoan jarrileran, patroi gisa, Ranero, atzetik aurrera aurrekalari Aritze Derlaseka, Ababorren, seitik Xavier San Juan, bostetik Pablo Colomo, lautik Arkaitz Fernández, hiru Pedro Gabantxo, bi Mario Martínez Tankeko, Peio Askoaga gaztea, estriborretik, seitik Jon Ander Kasaña, bostetik Aitor Morina, lautik Carlos Gartzia, irutik Oyer González, bitik Aitor Gixasola, eta hankeko Peio Fernández. Bigarren kaletik Errenteriako trainerua dijoa, Ibaikako trainerua, Ibaika susperregi, ligako liderrak, eta gaur aldaketa desente atzotik traineru erdiak errepikatzen baitu, bere postuan, patroi Ander Rekondo, aurrekalari Eneko Aramendia, Ababorretik, atzetik aurrera Ander Plata, Jordi Trigadu, Lier Saiz, Ollera Jerdi, Iraitz Lamana eta Alejandro Fariña, estriborretik, Ibai Bakero, Jose Antonio Pereira, Oller Gaiastegi, Aitor Legorburu, Endika Zanz, etxeko semea, Elantxo Begarra, eta hankeko Ander Urtasun. Eta bestalde bukatzeko, aipatuko dugu Orio, atzoko garaien alineazioa, atzo Orio Orialkik eraman zuen Errenteriako bandera, eta gaurkoan Angel Larrañagak aldaketa batzuk egin bai, baina erremlari batzuk nahiko finko erdikaldea errotu nahi dau, patroi Oian Manterola gaztea, Mante, aurrekalari Ander Irigoraz, Ababorren, atzetik aurrera, Iban Arrospide, Unas Aramburu, Beñates Naola, Oyerik Katzeta, Ugaitza Zigarraga eta Ibai Dominguez, estriborretik, Jon Trezet, Unas Uralde, Martin González Bolman, Uruguaitarra, Oian Gozategi Urbieta, Unai Otai eta Beñat Susperregi. Historikoa. Eta, ea ba, hor, Mirotza, ikusten dugu, Mirotza arraroa, txurita gorri Mugardosek utzitako traineroa dela, aipatu bai digu mikrofonoetatik kanpo Angel Larrañaga, bestarruza traineroa dela, eta momentu zaiek erabiltzen ari direnak, dira, bai, eta Iker Zabalari lagazioten frogak egiteko, baina traineruak ez du apostoin traineru honen alde, eta gurekin Busturialdeako delegatua Fernando, zorionak. Bai, egunon, eskerrik asko. Bueno, txanda nagusitasunez eraman duzu, etxeko trainerua izan da, estropada polita den da. Bai, bueno, lehenengo estropadatan ba ikusi du, ezta, ba, guretik eta Lutxana eta Laredora ba tartetxue dauela, eta bueno, ba, pentsaleken ba, gaurre irabazingo bela estropadien. Ze nolako sentsazioekin juten zeate? Bueno, ba, ikusbiko da, ez da, hau txandi, ez da. Ba, ia zelan geratzen gari zenen eurekaz. Alegine, ba, beti, ba, ia aurreratzen bagara euren deporatara. Bueno, oain beharren txanda jokoan, laugarren minutua, minutu bat gutxi gora bera ziaboa emateko, imaginatzeot, denborak teorian zuenak baino beak izan behar dire, baina zergatik esameztu ez? Bai, teorizen bai, hobi hauek izan bidire, baina, bueno, beti pasalek edo zer, ziaboa bat utxein, edo traba, edo zeo zer, baina, bueno, gure esperantzi hori da, gitzinaka, ba, ia hobetzen gun denporak eta aurreratzen gari zen apurtxu be, pelikan egoteko eurekaz. Ze esperantza, lehen aipatu du Peña, zaila ala itxasuan egotia, baina beti daukagu Busturialdea, lehen Elantxo eta Muntaka isa parte hartzen zenuten, orain klubak fusio bat izan du, beti mantentzea, beti meritu bat, ez? Ba, bai, hori da, alegindu bide, ba, uretan egoti ez da, eta, bueno,
gerota jente gitxia dago arraunin eitzeko, eta bueno, aurten ganera eukigu aukera txiki bete bigarren trainero bat atateko, baina bueno, askarin izen da, baina bueno, alegine eitzen gu gazte gentiaz, eta holan segidu bide. Eskerrik asko, Fernando. Bale, bai agur. Hor izan dugu, ziabogako denborak izango ditugu alik eta azkarren. Momentu honetan, txaloak lapejinuka traineruari, uratzetikan pasatzen ari dira. Adi. Aipatu. Behar diute. Denborak. Alik eta azkarren. Ziabogako denborak, Portugalete post 30, Ibaika post 32, Orio post 22. Orio kartu du aldea, bost 22, bost 30 Portugalete, bost 32 Ibaika. Momentuz bakarrik Oriobek hobetzen dau Busturialdearen denbora eta ligari kolpea ematen orain Angel Larrañagaren trainerua. Eta guk berriekin ere goaz, San Juanek irabazi baitu Provisa bandera Portugaleten, eta ligako estropada San Juan, lehenengo galetik, bigarren Zarautz, hirugarren Kaiku. Eta guk protagonista izango dugu, oraintxe, estropada burua den Oriobeko delegatua Xabier Altuna, egunon. Egunon. Bueno, momentu dut emaitza ia ezin bila, ez? Bai, egile esan, igual espero gabia, atzoko estropakin, sekulako estropa intzuen atzo, gaztiak, bai, rekorridua berezila esan, estropa arraro xamarra, bero ondila, eta sekulako estropa intzuen. Eta gaur honet horiga, hori, esperantza ondila egin, baina betire hankak lurren dazkaula. Eta ikusten da aurrengo largo honetan, bentaja desentia lortu deula, 8 segundu, eta agontatzen. Ez zaitugu ondo entzun bukaeran, atzo estropa gorra bai, baina gaurkoan. Bai, gaurkoan, hori, esperantza egin etorri atzoko ikusita, baina jakin da, Ibaika oso forte badakaula aurren, eta igual itxasuan gu baino beto moldatzeanak, hasiera baten, baina gaur ikusita aurrenengo larguan 8 segundu bat atzezkaula, agontatzen gure mutilak. Aurten Oriobek egon zan momentu bat, inkluso zeuek aipatu zenuten zalantzatan egon zala, arazoak, kompletatzeko, baina bukaeran txalupa oso polita kompletatu duzu. Bai, urteroko kontua da azkenen mutil asko jotzianen beti gara, beko ontzilak gatzea, kiliko logeatzea, kantidadez, eta orduan beste klubetatik utzitako arraularik eskatu berri izate ditugu, eta ez dugu jakiten temporada hasieran zein eukitzia lortuko den, baina guk esfortzu hon egin dugu, eta hor Tolosakin hitz egin da, Donostiakin hitz egin da, San Pedrokin hitz egin da eta Ondarrukin hitz egin da, lortu izan dugu, lortu dugu aurten, trainerua uretan eukitzia, eta mutilak gazte dira, asko juvenila dira, aurki mugik horretik datoztinak batzuk, bateletatik handatoztinak beste batzuk, baina demostratu buena da, gogua ondia dakela, eta atzoko emaitza horren adiresle da. Orioko herria txarto hitzen hasia dago, aurten pasan urtean balkoira igoez, baina aurten gaur laugarren ez igoko zarete, igo zineten Gipuzkoa, Euskadi eta Espainia lehenengo traineruakin, gaur B traineruak estreinatuko du. Ez dakigu bandera bakarrakin edo birekin estreinatuko guen, baina imaginatzen dut ere klubantzat gogoan garria ala, ez? Bai, herriare ikustea, guztua dola, oandikan hasi bakarrik, nire denbora da, baina oso ondo hasi deu, eta hola segi behar deu. Guk azkenen, garaipenak badatosti, baina guk lanean segi behar deu, laneako gogoz gaude, eta hortan segiko dugu, goain arte bezala, lan da lan, eta hori da gure filosofia. Lehen aipatu dugu zutan itarten, enbarrun, baina deia herri jantzat, imaginatzen dut betikoa ez, igande izan da, arratsaldeko 8 harrera. Bai, gaur arratsaldeko 8 alira onde izei hori joan, eta beko mutilakin han izango beha, atzaldeko 8. Eskerrik asko eta suerte, ea gero itzaiteak egun hori seinale hona izango baita. Bai, eskerrik asko, a ber. Orioko delegatua, bigarren uzian, eta zuziria bezala atozte.
Azkar, kriston estropada. Oian Manterolak. Patroitzapean, erakustaldia hemen, 3. kaletik. Eta Busturialdearen denbora goitik eta behitik gandituko due. Ea ba, zenolako marka, 10-19 momentu honetan, estropada bete-betian, orori jo. Oian Manterolak, Ander Irigorazi, esango dio Azkar, arraunian laga, oaintxe bertan esan dio, trinkeatea. Ea bastia bogako denbora zein dan. Orio pizkat pasatu da, baina segurutik 10:44 hartu izkiu. Ibaika Portugaletenen gainera bota dabe. Hor bi aurrekalariei agindua bi patroiek. Paretxu. Ja Ibaika. Ja Portu, 11:00 eta 11:02 hartu izkiu. Ibaikari pare bat segundu kendu berzaizio. Baina momentuz erakustaldia Orio be favoritoa dirudi. Angel Arrañaren trainerua. Ea ba, bigarren ziabogako denbora ofizialako gaitugun. Momentuz hirurak. Azkarrenak izanik. Estropa puska botatzen. Eta Orio beren estropada ere itzela izaten ari baita. Orio bek botatzen ari daben estropada. Ikusiko dugu, ea ba. Luze honetan erabakitzia lortzen da bien. Bai, ere egi deituak. Ea ba, luze. Honetan luze bikaina egiten ari dira. Oriotarrak eakustaldi ematen. Eakustaldi eharra. Ziabogan. Hor ikuste dituzue, arraunean oso ondo, beti golez, bikain mirotzakoek. Ea ba, orain denborak ematia baduen juezak. Denbora horien konfirmazioan gare. Eta esandakoaren arabera baditugu 10:43 izanen da mirotzak traineruaren denbora. 10:49 Ibaikarena. 11:02 Portu, denek gainditu dituzte besteen denborak. Eta ea ba, oain luze gogorro honetan zenolako markak egitia dakaden. Guk ere izan degun bezala Portugaleteko herrioan estropa hau, kae bat liako estropa da, momentuz lehenengo txanda jokoan deustu da aurretik doana, 4 segundu ondarribiri, 7 Camargori, 10 Castrori. Ea ba, estropada aurrera doan. Eta orain izango du gurean Ibaikarren delegatua Zurine Alberdi, Zurine, egunon. Egunon. Bueno, Zurine gaur momentuz biharren Oriok estropa puska botatzen ari baita, ez? Bai, hasieratik ikusi da Orio aurre hartu duela, estropada ona, bai atzo eta bai gaur, eta bueno, dirudienez horrela bukatuko du. Ze valorazio egitegu klubak momentura arte egiten ari da denboraldiaz? Nik uste positiboa dela, azkenean lehengo urtetik aurtengora, aldaketa hori, klubean aldaketa handiak egon dira, entrenatzailea aldatu da, prestatzailea ere aldatu dugu, eta salto handia egin dugu. Egia da ondo hasi ginela, baina ondo jarraitzen dugu, azkenean bigarren postu bat ez da postu txarra, ez? Baina, ematen du hori bandera ez ezunez irabazten, ematen du postu txarra dela, eta ez da horrela, guk pozik gaude, jarraitu behar dugu lanean, azkenean etorkizuneko proiektu bada eta ondo aigea, horrekin jarraitu behar dugu eta listo. Gainera, behiratzen badu mapa, Ibaikan alde batera Tiburoiak, beste batera Tiburoiak, klub txikia izanik, San Pedro, San Juan, Hondarribi, Orio denak dituzu albotik. Bai, hori da, azkenean herria ez da oso handia, ez da oso txikia, baino elkar klub txikia gera, eta azkenean errentenin arrauna ez da,
ba hori Orio baten edo San Pedro baten bezala bizi, ez? Orduan, urtero trainerua uretan eukitzea guretzako logro handia da, eta hori, ba, lanean jarraitu eta listo. Neskak maila txukuna eman du aurren moraldian, ez genitun aipatu pasan astean adibidez, baina datorren astean hasiko du Eusko Tren Liga, ez dakit zenolako esperantza, badirudi Ibaikak aurrera pausutxoa emango da bela, ez? Bai, azkenean hori, ez bai mutiletan eta bai nesketan aurrera pauso handia eman da, eta neskak badirudienez ere ez, hasieran ba hori negualden igual hasieran ez genuen asmatzen, baina bueno, ikusi daia udara gerturatzen aizanen bezala, azkeneko estropadatan asmatu dutela txapelketako emaitzak hor daude, emaitza oso positiboak, neskak oso gogotsu daude, eta ikusiko dugu, nola joaten diren. Zurin Alberdi eskerrik asko beti bezala. Zuri. Hor izan ditugu Zurin Alberdiren hitzak, momentu 16 segundu Orio beren alde, estropadak 16. minutua pasa du, ikusiko dugu ziaboako denborak ariketa azkarren baditugun. Oan hartu Kai Biligako 3. jardunaldi hau dela. Orio daukala bere esku bandera, oraintxe ziabogan daude. Pixat luzetxio joan zaio Oian Manterolai. Arazo pixat, baina salbo, ona, salbatu beharrekoa. Eta orain itzuleako lanak. Hauek ez dute bandera ibarkatu nahi. Hauek badakite gaur saria egon daitekela. Gaur herriak saria emango diela. Biharren esango nuke Portugalet izango ala, bai, biharren Portu, Garrilera, ziaboa oantxe bertan egon dau. Eta Ibaika atzetik, Errenteria horeretako trainerua, denbora ofiziala konfirmatzen dizkiguten. Oriok estropada haundia egin, haundia. Ziaboako denbora, Portugalete 16:58, orain emango izkiue 17:06, denbora. Orio 16:34. Oriok 16:34, 24 segundora, 16:58. Portu 17:06. Ibaika, momentuz, Ibaikaren aurretik Busturialdeakoak. Eta badirudi Oriok eramango da bela. Bandera! Oraintxe. Dare. Bueltan. Talek Oriokoak. Estropada nagusitasunez, goitik bera jaunda jabe. Oriotarrak. Eta adi guk ere jarraipena egiten Provisa banderari, Portugaleten, 9. minutua lehenengo txandan. Eta deustu, aurretik du joana, Amargota ondarri bila oso urbil Castro hori gaur, 4. kale txarra tokatzen zaio eta oso urruti momentuz. Jose Luis Kortak jatzen du trainerua guratzetik joaten nari hau Busturialdea hartarri trainerua, Xerare goren gidapean, badijo aztik Portura, bakite bandera irabazteko iraultza handiegia gertatu beharko diratekela, 27 segundu izan baitire azken ziaboan. Eta ikusiko dugu, zenolako denborak egiten dituzen helmugan. Bandera irabazteko 22, 38 biharra, bakite zindan lana bi traineruek. Eta lana ez dela makala ere badakite. Azken minutu hauetan zenolako lanak egiten dituen Orio, 20 minututik bera oraintxe. Eta ikusiko dugu.
Ea, ba, hori jotarrak, zenolako marka egiten duen, hori ikuste ditu urrunetik Bestarruza traineruaren txopa ikuste du, oia manterola mantek, gidatuta erakustaldia ematen, erakustaldia gaur, jaunda jabe, elantxobeko uretan, nagusiak izanik asteburuko festa handia prestatzen, arratsaldeko hori ikuste dituzuen denbora, 22-28 ez, hori da erreferentziasko denbora, hori Busturialdeak egin daben denbora, hori gainditu beharrekoa, momentuz 22. Estropada bete-betian, estropada onian hori jo, bandera eramango du etxera, Zuziria dituko da, momentu batzutan hori joan, eta bakizue, zuziri bat hori jobe bandera, bi neskak, 3 mutilak, hor bakarra dituko da, baina fuerte gainera San Pedro egunare Orion jaieguna dute, hortaz parranda luzatuko dute, eta kolpea emango diote ligari, kolpea, Orio nagusi, Angel Arrañagarenek, nagusi, eta zerakustaldia eman duen, zerakustaldia txikito. 21-28, oaintxe bertan. Minutu bat sartzeko, 10 bat segundu izan dituzte, oaindikan lanak. Bukatzeko, Oriora dijoa bandera! Orio! Bandera Orio! 21-52 eman dio. Erakustaldia Orio. Bigarren postuan Portugalete izango dabe. Urruti, ea ba, oraintxe bertan, Portu, 20 segundutik gorako aldeak, Portu, bai Portu 22, eta hirugarren Ibaika, bai Ibaika 22-31, Ibaikak libratuko du hirugarren postua, lortuko du. Ta berriz etorria txintxo gurean, ta txintxo eta poziko haintxe, Xabier Altuna hori jobe zorionak. Eskerrik asko, bai, oso pozik, sekulako estropa indue, bentaja ondutia sartu je, bai beretan dako eta bai bestetan dako mutila idi, eta kristona, hemen juvenil asko daude, patroiak 16 urte, hau ikeragarria da. Hori esan nahi dau, hori joan arrobila da, hola. Bai, hortan nahi lanen, eta hemen ikustea azkenen ez, emaitzak launtzen due, eta mutila irire launduko je, emaitza horiek, bai, gogo ondila dake, baina horrek beste puntu bat emateko. Eta bai entrenatzen segitzeko, mutila hauek negua ako traineruko jendiak indue, eta antzematea oso lan hona induela, eta geho entrenatzailea Angel Arrañaga maisu handi bat, eta ikustea hemen emaitzak erakustegue. Etorkizuna horiok ziurtata dauka, mutila hauek baitu adibidez kanpoko batzuk, esan duzue beste klubetakok, baina guri harritzen gaituna Uruguaiko beste bat, Martin González Bolman, kluban 3 uruguaitar dituzue, bilenengo traineruan, bat B traineruan esango dugu, bigarren traineruan, nolatan? Kasualidadez, tokatua, Martin entrenatzaile bezala etorria, aurten, kadeten entrenatzaile hortako etorri da, eta geho ikusi unen traineru bat zertan, eta gogua sartu zailo, behan arraula ja izan dagoa da, aurki mugiko horrekua, eta gogua sartu, eta probatzeko gogua, eta, hemen txe dabil, traineru barru sartuta. Xabier Altuna, zorionak, gozatu lidergoaz, gozatu banderaz, eta nahi bai duzu herriari zerbait esan? Oso ondo, eskerrik asko, eta hori, gaur San Pedro eguna izan da, eta mutilak 2 bandera irabazituela ikusita, ea merezi duen bezalako harrera egite jaun hori jaun, seguro, no? Ez dakat inungo dudikan, eta hori, San Pedro egunez gaur izangoa, 2 bat atxalua hori jaun. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Bandera
Hemen barruan emango zaie, portu barruan emango zaie, hori jo kirabaziu bandera, hori jo beko txalupak, palmaresan bigarrenez, klubarentzat orokorrian zazpigarrenaz. Lortu dabe Hemengo bandera, 5 lehenengo txalupa. Beste bigarren txalupa. Bukitzarongo dugu, ba. Ja, denbora ofizialak ditugun ez. Ofiziosoak gisa, 21, 52. Orio, 22, Portu, 22, 31, Ibaika. Lehenengoa izan da Orio, bigarren Portugalete, hirugarren Ibaika, laugarren Busturialdea, bosgarren Laredo, seigarren Lutxana. Elantxo 37. traineru estropadako emaitza ofizialak. Oantxe izan ditu. Orio 21, 52, 53, bigarren postuan Portugalete 22, 20, 67, hirugarren postuan Ibaika 22, 31, 56, laugarren postuan Busturialdea. Baitu denborak, 22, 21 barkatu, 52, 53, Orio, Portu, 22, 67, Ibaika, 22, 31, 56, laugarren egin dau Busturialdea, 22, 38, 03, Tiempos oficiales de la regata del Anchove. bosgarren postuan Laredo, 23, 16, 88, eta azkenik Lutxana, 23, 53, 30. En el cuarto puesto Busturialdea. Azkenik Lutxanako arraun elkartea, Erandioko trainerua, sailkapen orokorrera jotzen badugu, Orio da lider, igoera lortuko luke, 16 puntu, bat gutxiago Ibaika 15, hiru gutxiago Portugalete. Mesedez, Aldo Zuri sartu portura banderi hartzeko. 13 puntu dituela. Eta Maiota bebai. Busturialdea 9, Laredo 6, Lutxana 3. Orio beri ja agindua eman zaio portura juteko, portuan itxaroten ari dizala autoridadiak bandera emateko. Buruz gurria, amaitzu estropadie, eskerrik asko. Horaintxe eskerrak ere gurutz gorriarentzat, amaitu baita estropada, gizarongo dugu, baina lehenik eta behin gogoratuko dizuegu datorren astean jada, emankizun bikoitzekin hasiko garala. Larun batean, goizeko 11 gitxietatik Sestauko Ibai adarrian egongoa zela, Sestauko estropada, eta Kai biligako estropadak jokatuko baitire, eta Domekan, igandean 11 gitxitan, Zumaian izango gara, Zumaiako udalaren ikurrina, jokatu baitabe, eta Kai bat ligako estropadak izanei. Ea ba, zenolako estropadak botatzen diren datorren hastien. Angel Larrañaga gidatzen daben trainerua orain Egaluze barrira dirigitzen ari dabe. Hor ikuste ditugu arraunariak. Oian Manterola alik eta azkarren igoko dabe bandera astintzera. Olaintxe korda botatzen, hor ikusten dugu Angel Larrañaga be bere mutilekin estropada. Buruz gorria, estropada amaitzu, eskerrik asko. Eta lider berriak dira, sailkapen orokorrean, Orio be 16, Ibaikak 15, Busturialdeak Busturialdeak ez Portugaletek 13, Busturialdeak 9, Laredok 6, Lutxanak 3. Hor, Oia Manterola, igoko dabe, hor ikusten dugu, bandera La Rosa, Elantxobeko bandera. Ea ba.
maiota emango zaie. Jantziko dabe, Oia Manterolak, maiota momentu honetan. Orillo da Berria, Orillo. Irabazi dau. Elantxobeko estropada, txaloka da, eharra. Beraien zaletuen partez. Eta ikusiko dugu. Eta orain, Oia Manterola, bandera zurea da. Aupa Orio. Gogoan hartu Orio zaleak, arratsaldeko 8:00 Aliron izango zuela herriko plazan, San Pedro festak ospatzen ari den herria baita. Eta guk jada moztuko dugu, Elantxobetik gogoan hartu hurrengo larun batean, goizian zestaun izango erela, eta hurrengo domekan Zumaian, zuekin gurekin gustura, emanaldiarekin gustura geratu zarretenerakoan, eta espero dugu hurrengo larun batean ere gurekin konexio egitea. Eskerrik asko, hurrengo zapatura arte. La Ermita Cantabria, los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña. De compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos. De subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. Torrelavega ya tiene zona de bajas emisiones, una medida de carácter obligatorio según legislación europea y que deben implementar todas las ciudades de más de 50.000 habitantes para mejorar la calidad del aire. ¿Sabes cuál es la ZBE de Torrelavega? Se trata de un ámbito comprendido entre las calles José María Pereda, La Llama, Julián Ceballos y Julián Urbina, excluidas estas. ¿Sabes cuándo entran en vigor las limitaciones del tráfico en la ZBE? La ordenanza que regula la ZBE ha entrado en vigor a partir del día siguiente de su publicación en el BOC, el pasado 8 de agosto de 2024. No obstante, se ha previsto un periodo transitorio de al menos 6 meses desde su entrada en vigor, durante el cual no habrá sanciones. Periodo ampliado por resolución del alcalde hasta el 9 de mayo de 2025. ¿Sabes a quién afecta? A los vehículos que no tienen etiqueta, salvo que se dirijan a estacionar en alguno de los parkings subterráneos de la zona. ¿Cómo saber cuál es el distintivo ambiental de un vehículo? Para conocer el distintivo ambiental de tu vehículo, puedes consultar la página de la DGT. ¿Será necesario adquirir la pegatina que va situada en la luna delantera del vehículo? No. El Ayuntamiento dispone de un sistema de lectura de matrículas conectado con la DGT. Si mi vehículo no tiene distintivo ambiental, ¿puedo acceder a la ZBE? Durante el periodo transitorio de los 6 primeros meses, sí. A partir de los 6 primeros meses, solo podrás acceder 24 veces al año. A partir de esas 24 veces, no podrás acceder salvo que a. Accedas a un aparcamiento subterráneo y permanezcas en su interior al menos 15 minutos. B. Vehículos autorizados. Para ello tendrán que darse de alta en el registro de vehículos autorizados REVA
mediante la aplicación informática habilitada al efecto por el Ayuntamiento. Estos vehículos serán personas residentes y empadronadas en la ZBE y aquellos que tengan que acceder a garajes con vado, vehículos de personas con movilidad reducida y aquellos que tengan que acceder para dejar o recoger a personas con movilidad reducida, vehículos de emergencias y esenciales, vehículos especiales y los que tengan reconocida la condición de vehículo histórico. Además, si tienes que acceder periódicamente a la ZBE por necesidades médicas, veterinarias o profesionales, también puedes solicitar la autorización de entrada a través de la aplicación informática. La ZBE funciona desde las 8 horas de los lunes a las 14 horas de los sábados, excepto festivos, que será desde las 14 horas de la víspera hasta las 8 horas del día siguiente laborable. Importante y a tener en cuenta, esta medida solo afecta a los vehículos que son grandes contaminantes o aquellos que carecen de distintivo ambiental. Lo importante son los beneficios que obtenemos con la implementación de la ZBE. Mejorará la calidad del aire, mejorará la contaminación acústica, mejorará la calidad de vida de los residentes y visitantes de la ZBE, mejorará la salud de todos los ciudadanos de Torrelavega, mejorará el comercio y la economía local en general y de la ZBE en particular. Bar-restaurante Yanda, carretera Suances a Santillana del Mar. Gran variedad de raciones. Picoteo y tablas especiales. Especialidad en carnes y pescados de Cantabria. Disfruta del mejor ambiente y nuestra sabrosa comida casera. En cualquiera de nuestras estancias. Comedores y terraza. Menú del día. Si vienes al Yanda no dejes de probar nuestras especialidades. Nuestros callos caseros y nuestra tarta de queso. Amplia terraza con zona infantil. Bar-restaurante Yanda, carretera Suances a Santillana del Mar.
Si quieres comer diferente, con ingredientes de calidad, Restaurante La Corbata. Menús del día con una amplia variedad de platos y fin de semana. Comidas y cenas para grupos, menús especiales. Desde 2014, platos elaborados con ingredientes de calidad. Estamos abiertos los 7 días de la semana. En Unquera, Fomellida, Gornazo, Saldaña, Castañeda, Eras y Villamuriel. Más información en www.restaurantelacorbata.com.